Bago beste gauza bat, ez dala anime denboraldia, baino interesgarria iruditzen zaitena ekartza. Eta da, guk dakigula lehengo euskerazko, o sea, euskeraz itzulitako lehengo manga publikatuko dala orain. Justo hau grabatzen egian momentuan ari da maitzen aurresalmenta eta pues hemendik aurrera punturen batean azkar pentsatzen dut dendetan egongo da eskuragarri. Bueno, lehen liburukia. Hori da, bai. Hiru liburuki izango dira eta oraingoz lehena aterako dute laster. Hau ere manga zientifiko izango da. Eta miraik daka informazio gehiago, porque konturatu baldin bazete pentsatzen dut baietz, japoniera daki. Eta japoniera jakiteak... eta japoniera jakiteak laguntzen du segun zeren informazioa lortzerako orduan. Orduan, esplikatu ezak ez pixka bat? Bai, ba, bueno, azteko, ez kosta zait informazioa aurkitzea, ze izatez bat irudi ez dela manga japoniar bat, baizik eta manga malaisiar bat. Hemen asuntoa zera da, argitaletzea, malaisiako argitaletzea dela japoniar argitaletze baten spin-off bat, o ez dakin nola esaten den enpresen mundua, baina total. Enpresa, hori, sukursal bat. Kadokawa deitzen den enpresa japoniarrak badauka sukurtzan txikito bat Malaysian. Eta sukurtzan txikito horrek sortu du X-Venture serie hau. Eta orduan jatorrizko hizkuntzak dira malaisiera, txinera ere egiten dute eta ingelesa. Hiru hizkuntza horietan ateratzen dituzte lana eta gero ban noski japonierara ere itzultzen dira. Ze azkenean ba enpresa berdina dira. Eta orduan ba hori ez dela zuzenean Japonia bat dute. Eta hori ba euskarazko bertsioa X-Venture gorputza krisian deitzen da, ezta? Eta oso argitaletzeak ekarriko digu euskaraz eta katalanez eta gazteleraz ere ekarriko du. Oso da, o sea, oso ondo bezala, baina, o sea, bi horekin. Bai, eske igual visualizatzeko pixka bat zaila egiten da horregatik. Bai, hori da. Eta, ba, orandik ez daukagu ere informazio askorik, baina niri iruditzen zait jatorrizko bertsioaren gainean egitea direla itzulpena. Bueno, euskarazko bertsioa ziurreri gaztelaniaren gainean egitagoko da, baina gaztelaniazkoa adibidez ez dakit txinerazkoan edo malaisierazkoaren gainean. Ez japonierazkoan gainean. Portadak ikusita behintzat, japoniazko portada desberdina da, eta euskarazkoa eta hauek dira malaisierazkoaren berdina. Eta bueno, eta oso argitaletxeak ipini dituen gauzak Twitterren, eta horrela ipini du bideo motz bat dela mangaren panelak pasatuz eta horrela, eta txineraz dago. Horregatik horrek ere pentsatzen dit txineraren gainean daudela. Itzultzeko, hau kuriosoa da, ze jende japoniera ez dakien jendeak, ziorrenik ez ditu txinera eta japoniera karaktereak desberdituko eta ez du jakiko. Ja, karaktereak agian ez. Ikusiko dute bideoa eta pentsatuko dute dela japoniar manga bat, eta horrela, baina txinera ez dago. Ba, hori kuriosoa, baina bueno. Eta, a ber, garrantzitsuena, zertaz doa manga hau, ez da? Ba, hori, manga zientifiko bat da, gure protagonistak dira ume talde bat eta gorputz baten barruan sartzen dira Darwin doktorearen, uste du Darwin zela ezta? Bai, Darwin doktorea gaixotu egiten da, koman sartzen da edo horrelako irakaslea edo eta orduan neska mutil hauek erabiltzen dute Doraemonen argi txikitzailea. Hori, ez dakit nola egiten dute, ez? Baina ez kenbaten du oso Doraemon hau guztia. Eta bueno, eta sartzen dira hori irakaslearen gorputzean, irakaslea salbatzeko, eta bueno, ba, biziko dituzte abenturak gorputzean zehar, eta ezagutuko dituzte gorputzaren atalak eta hien funtzionamenduak, ez?
Gaiarekin erlazionatu dut nik gehiago esan nuke autobus magikoa, baina bai, bai. Bai, egia. Autobus magikoaren rolloa daka, pixka bat, zentzu horretan. Eta, bai. Diruinez, gehien bat, umei bideratua eta ikasteko rolloan, ez? Dago, hola bai, kokatua. Ikasteko baina modu divertigarrean. Bai, bai. Nik konparazio bat egiteagatik Doraemonekin konparatuko nuke, ze Doraemon ere zentzu horretan ikasteko modukoa da eta Doraemonik badauzka atal asko sartzen direla gorputz barruan eta eta pues zerbaiten bila edo norbait zendatzeko eta doaz komentatzea behitu honen funtzionamendua da ezakitzen, eta honek egiten du ezakitzen, eta gertatzen dira gauzak eta ikasten duzu nola. Nik esan barraten gauza bada, oza, super obvioa, baina eskibin konta, aurrez almentan, zetorren, bibertxio zeuden, bale? Ta, ja ezingo ez du aurrez almenta, baina, bibertxio zeuden, bat zan, manga, bale, bakarrik, eta beste zan, manga gehi pelutxe bat. Eta pelutxea zan, COVIDaren pelutxea, oza, iritzen zait, fantasia, fantasia totala. COVIDaren pelutxearen gainera gero, egin dut bilaketa zen, da, enpresa bat egiten duna pelutxe hori, eta daude pelutxe super fantasia, oza, daukate pelutxe bat, dala COVID graduatua. Oza, COVID-a, bakizu, pelikula jenkitako gorritori graduaziokoa? Ah, bai, bale, bai, bai. Eta agertzen da, gorritorrekin, eta jartzen du 2008 bateko klasea. Osa, eske ze fantasia, mesez. Liliura garri irutzen zait. Aipatu behar da, peluse hau, COVID-aren peluse hau gorria dela. Agian gehienok irudikatzen dugu berde kolorearekin erlazionatzen dugu COVID-a edo, ez? Ez dakit zergatik gertatzen den, baina. Nik egia esan ez dakitze kolorearekin irudikatu beharko zan, baina bai, egia kolore aldetikan bastante hortera, dela. baina es super maite minduta benetan, osea, ni hori edukin nahi ez, baina vamos, fijo fijísimo nere gelan. Eta hori, orain ezin da aurrez almenta neuki, baina ohoson daukate aparte erosteko baitare. Ordun, norbaitek balin bauka antxia bizia hori edukitzeko ohoson daukate salgai. Eta ere, aipatu behar da, jendea petxetzen ongo da, zergatik oparitzen dute koronavirusaren peluzea, zientziazko manga bat delako, horregatik bakarrik, ez da horregatik bakarrik, baizik eta mangan bertan koronavirusa agertzen delako. Hori da. Eta lotura zuzena dauka. Berria delako, oza, orain dela aurreko urtekoa, ez, usteet? Malaysian 2020an atera zutela eta Japonian 2020 bai. Baina hori bai oso berria dela. Duela bi urtekoa baino ez dio. Hori berrikuntzekin datorrela. Eta hori, ez dakigu ze egoeran, ez dakigu Darwin doktorea virusa hartu duen edo nola, baina hori komitea irakurrita jakingo dugu. Bai, hori da. Aipatu nahi dut gauza bat, eta da Ebla liburu dendan, Donostin dago Ebla liburu denda, Egiako mega aldapatzarrean, nik klasikoki Virgen del Carmen bezala ezagutuet, euskeraz beste izen bat eukiko du seguruena, baina ez dakit, porque nik beti Virgen del Carmen esan diate, baina hor dago liburuen da bat, eta hitz egin nun orain dela denbora bat, eta esan zuten beraiek bai edo bai eukiko zutela. Nik ez dakit, izan da editorial txikia, nik ez dakit fizikoki eskuragarri egongoan leku askotan, Eblan behintzat, bai. Hori, pues, esan da gali dain.